Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon dizuela guztioi, bai, astelena modu askotara hasi daiteke, modu arinagoan, modu pixuagoan, batzuk astelen gehiago izango duzue besteek baino, batzuk astelenari ez dakit alako goxotasun hartuko diozue, ez dakit nola bizi duzuen, baina guk indartxo hasi nahi dugu astea. Ekonomiarekin hasi behar dugu astelena. International Consortium of Investigative Journalists edo ikerketa kazetarien nazioarteko partzuergoak argitaratu berri duen txostenak Pandorako paperak deituriko horrek agerian utzi du nazioarteko hainbat buruzagik milaka milioi dolarreko dirutza eskutatu zutela zergarik ez ordaintzeko. Izenen artean, Tony Blair, Erresuma Batuko lehen ministro ohia, Dominique Strauss-Kahn nazioarteko dirufuntsaren buru izandakoa, Abdala Bigarrena Jordaniako erregea, Julio Iglesias abeslari eta seduktorea, Pep Guardiola entrenatzailea edo Shakira. Shakira? Ez, hoi zior txantajea dela. Puro chantaje, puro chantaje. Siempre es a tu manera. Yo te quiero aunque no quieras. Puro chantaje, Pandorako paperak izeneko ikerketa berrian 117 herrialdetako 600 kazetarik parte hartu dute. Bi urtez ia 12 milioi dokumentu aztertu dituzte paradisu fiskaletan offshore sozietateak sortzen espezializatutako abokatuen 14 bulegotatik. Sozietate horiek ez dute merkataritza jarduerarik eta paradisu fiskalek edo tributazio txikiko eremuek ematen dieten opakotasuna baliatzen dute. Bazkiden anonimotasuna, ondarea eta jarduera ekonomikoa bermatzeko. Corina Larsenek adibidez Zeelanda berrian du horrelako enpresa. Pep Guardiola Andorran, Shakirak Virginia Uarte Britainiarretan, Miguel Bosek Panaman. Ai, diruaren hotxa. Zematetan sartuko genuen Urkoren kantua, Bueno, Urkoren bertxia, kantua bere alda. Atenden galdera. Diruaren hotxa aretxeke maten dit maitira. Bengantzulen artean horbaitek esaten badu zeinena den Ameriketara joan nintzen kantu originala, zerbait oparituko dio, ez sekretutxo bat kontatuko dio. Bueno, zerbait egingo dugu. Ara, lagundu guzu. Bueno, ni lotxagabeiekin bueltatuta oain legiak zeo ziten du, no ze. Bueno, egia belauniko, gezurrazutik, lapur guztiak askatuta. Tira lasai gauza honak ere baditu gaipatzeko ez, bentsa. Bai, gaur urriak 4, animalien mundu eguna da. Animalien babeserako mundu erakundeak sustatutako eguna da, espezie askoren desagerpena geldiarazteko helburuarekin. Egun hau aukeratu zuten Asisko San Francisco animalien santuarekin bat egiteko. Elizabeth irdian, Bai, baina kasu honetan ondorio onak izan ditu. World Animal Day erakunderen arabera, eguna ospatzeko arrazoiak onakoak dira. Animalien estatusa hobetzea mundu osoko ongizate estandarrak hobetzeko. Animalien munduko egunak bat egiten du animalien ongizatearen aldeko mugimenduarekin. Mundua animalia guztientzat leku hobea izan dadin. Hainbat modutan ospatzen dute herrialde bakoitzean, nazionalitate, erlijio, fede eta ideologia politiko edozein dela ere. Kontzientzia eta heziketa handiagoaren bidez mundu bat sor dezakegu, non animaliak beti izaki sentiberatzat hartzen diren eta beti arreta osoa jartzen zaien haien ongizateari. Eta jangokan izenen eta zeinola basaten esaldi guztia, amen. Kokodiloa, aurrera doa, elefante Martin, atzera kanabil, mokoio guro joa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste aldera noa, Peru kokodiloa, aurrera doa, elefante. Gure gaurko lehen gonbidatuak abestia ondo ezagutzen du, gero azaldu gigu zergatik. Eta arkitektuen eguna da gaur urriko lehen astelenean ospatzen du arkitektuen nazioarteko batzordeak egun hau, 1986-tik. Urtero gai bat aukeratzen da ospakizunerako eta urtengoa ingurumen garbia mundu osasungarri baterako da. Horretarako 3 arlo zehaztu dituzte, etxebizitza, espazio publikoak eta klima aldaketa. Baina arkitektuen eguna ospatzeko gaurko eguna aukeratu izana ez da ausazkoa. Izan ere, habitataren mundu egunarekin bat egiteko aukeratu zuten data hau.
1985 urtean Nazio Batuen Erakundeak urriko lehen astelena habitataren munduko eguna izendatzea erabaki zuen. Hirien garapena modu jasangarrian egingo zela bermatzeko eta bide batez herritar guztiei etxebizitza duina izateko eskubidea bermatzeko. 36 urte pasa dira eta oso gaizki doa erronka, Larogeiko hamarkadatik ona, landa eremuetan bizi diren gero eta pertsona gehiagok etxeak uzten dituzte eta hirietara joaten dira. Hori ekiditeko helburuarekin sortu zuten egun, hau? Kalkuluen arabera 2030erako munduko biztanle guztien 60%ak landa eremuak utziko ditu hirietako periferietan finkatuz. Egun sentia 2021ko habitataren munduko egunaren leloa, karbonorik gabeko mundu baterako hiri ekintza bizkortzea da. Karbono dioksido isurketen 70% hirietan gertatzen da. Eta hiri mailan garraioa, eraikinak, energia eta hondakinen kudeaketa dira hirietako berotegi efektuko gasen emisio gehienak sortzen dituztenak. Habitataren munduko egunak Global Race to Zero kanpaina abiaraziko du. Kanpaina horrek gobernuak eta gizarte eragileak bultzatu nahi ditu isurketak ahalik eta gehien murriztu ditzaten. COP26, klima aldaketari buruzko nazioarteko goi bilera iritsi baino lehen. Eta noiz da bilera, hoi? Urriaren 31 hasten da. Ui, pixkat behandu dabiltza. Pixkat. Goizaldean berandu zabiltza Intza Goizaldean Intza Goizaldean berandu zabiltza Hiriak eta animaliak nastea ez da beti ideia hona izaten. Ez, bestela galde dizaiotela Shakirari. Pasaden ostiralean basurte talde batek erasotu zuela salatu duzuen. Antza denez, bere seme Milanekin zegoen Bartzelonako parke batean. 2 basurde gerturatu zitzaizkion eta poltsa guztiz puskatu zioten. Aizue, baina bere hitzetan basurdari aurre egin zion. Noski, Shakira hotxemea baita. Esan digute orain bai, Ameriketara joan nintzen iparragirrerena da. Urretxuko bardoarena, Toma Inigo, ni naiz Euskal Abestien frikia. Gorka, zuzea Euskal Abestien frikia eta nahi ez duen guztia. Ietxeako, bestik ez deneko. Bueno, guztiz aproposa besti hau gaurko, baina beste hotxeme batzuk izango ditugu gurekin. Hotxemeak, Amurrioko neska, gazte, feminista, talde hain zuzen ere, gure saio hontan izango ditugun gonbidatuetako batzuk. Eta habitata ipatu dugunez, Tuvalu irlaren historia ezagutuko dugu gaur. Bueno, Tuvaluk eta Twitchek duten erlazioaz ariko gara bereziki. Eta dagoeneko etxegolana jarri dizkiogu, aipatu behar digu zergatik ezagutzen duen lehen entzun dugun kantua, baina gurekin izango dugu. Maili Arana dagoeneko bigarren kafean izandakoa ere bada, gaur bigarren kafe hartuko du, proiektu berri bat aurkezteko. Den ez dizuegu kontatuko, baina laister segituan gurekin izango da. Eta berak emango dizkigu zehaztapen guztiak. Eskaini diozu kafea? Bai, daukatu egin du. Hori ere argituko digu, urriak 4 ditu gaur eta astelena da ongitorri guztioi bigarren kafera. Zuekin jaun Andreok gaur eguzkia zeruan batzuk berotan eta bera, lau jertxe jarri, fularra lepoan, hotza egiten du, eskerdi gaixo nago, eta bai, erdi mimo eskian etorri zaigun, eta mimoak ere jaso dituen emakumea.
Amaia Resende Gilos, arratsaldeon. Kaixo, kaixo. Sekretu danak ez dira kontatu horreño batzuk. Bera berriz soinekoarekin etorri da, soineko lamotxea marra, freskoa, udara girokoa, eta Amaiak ikusi da esan dio, ze fresko zate zuten, niko zadaukat, bueno, bi liga desberdinetan jokatzen dugu, Koiuri ezeiz arandi, arratsaldeon zuri ere. Arratsaldeon! Eta izketan ari zaizuena guen jugasen xulurbide nire galtzamotzetan eta mangamotzetan etorri nahi egia da, gero iuntze partean akaso fresko egingo duela, baina bien bitartean, nahiko txukun gabiltza eta gustora zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko. Arratsaldeak 4 eta 10 minutu ditu, bigarren kafeak 200 eta 233, urriak 4, gure irrati estudioko atarian bi ertzaina, begira, ze hor jartzen du. 26 kilometro direla Donostiara, nazional bat errepide zaharra hemendik igarotzen zelako, eta errepide zaharraren atarian. Gugeo, bigarren kafea esan da bezala ongitorri guztioi. Hala, jaio. Bihar arte, Nora filmaren errodajean une dexentetan euria gustora izan zuten, baina ez da gizargatik nik lotzen dudan bai pelikula eta bai izaroren kantu hau, nahiko udagiroarekin, nahiko giro, eguzkitsu eta goxoarekin. Hau zabete? Bai. Hala da hori delburu, ez? Udara irudikatu nahi zuelako Lara Izagirrek. Baina euria asko dintzion rodajean. Euskal Udara irudikatu nahi. Euskal udara tropikala. Zenbat eman dudan kanpura, zenbat eman dudan barrura. Eta guk egunero bezala maite duten tartearekin hasiko dugu saioa, baina esan genizuen berrikuntza bat izango genuela eta berrikuntza honen inguruan xehetasun gehiago emango dizkizuegu, ze prestatu nahi dugu horrelako efekto sonororen bat, eta baina bitartean jakizue gu behintzat maite dut ez eta maiteko nuke izango ditugula aukeran. Maite dut ez, gorroto dut ez esateatik, ze askotan maite dut eza, hortantxe bihurtzen da. Baina guk gure aukera zabaldu egin nahi dugu eta 3 aukera horiek izango ditugu hemendik aurrera. Baina zuek, entzuleok, bakarrik maite dutena. Esan zer maite duzuen eta guk ere elkar banatuko ditugu maite dutak zuekin. Eta bide batez gonbidatuak ere goizetik programa siratik eseritzen direnean maite duta bota behar dute, beraz pentsatu dezala Amaieranak zer maite duen eta gu hasiko gara. Amaia, prestatu alduzu zure maite duta? Bazkaltzen ari ginela, Goiuritani eserita ginen, eta esan eta ama, ez dakat maite dutik. Baina zuri eskarak eman barra izkizut. Ez horretin eska. Behin ere, Beste behin ere? Lasai, nik guk ulertzen zaitugu. Jarraitu. Bueno, gaur ezin kaso askorik neri. Gaur ere ez, Juri. Txaine, pentsatu ondonela kontatuko duzun. Gorkak esan digo maite duela, atzo konturatu zela jautza datorrela, eta orduan bere maite dut eza. Gorka, ez, zuek maite dut bakarrik esan dezakezue, beraz, obakaso dena utziko dizugu denoi, baina, hotza maite du Gorkak. Bueno, ez dago gaizki. Horien beha, Amaia, benga, ja egituratu duzu. Begira, nik ez dut maite hotza, eta ez dut maite oztuta egotea, eta Inigok esan duenez, ja Euskal Herri osoak daki, ni oztuta nabilela, aste burutik. Beraz, maite dut, gaur goizean pasaziten goza bat, dela kotxean sartu oztuta, etxetik atera goxo zaudela, eta ze hotza, ze fresko, eta kotxean sartu naiz, eta jarri eta aire beroa. Eta goxatu naiz, musika oso onarekin, eta berriro berotasuna sentitu dut, eta ja enegon, ez dakit hori hotza barrenean sartuta, eta maite dut hori oztuta zabilenean leku batean sartu edo agian besarkada batekin edo goxotasun hori berreskuratzea. Eta gero nahi iritsizea eta gu ikusterakoan... Berriro oso naiz. Baina zuen arroparekin. Nik kontrako esamar nun, a ber... Zuen maitasunarekin... Gure goxotasunarekin ea gehiago berotu zean. Zuen maitasunarekin beti nago ni goxo.
eta gustora. Baina ikusi dut, zuek soinekoan eta gatza motxetan etorri zeatera, eta ni, ai ama, ze hutza egiten duen. Jo, gaur animalien mundu eguna izan da, pentsatzen nun zure txakurrari eskaini bertzen niola maite dut, Ez, bueno, ez da nire txakurra nerea nahiena da, baina, bueno, bai, neria da. Denana da. Txakurrek ez dira berez inorenak, baina jabetza bat bago. Eta ere, egia da, arrazoia kaso. Fijo entzuten nahi dela etxetikan. Oi. Txiki, maitia. Oi, maiti zaitut. Goiuri olako matean botako zeigu lurrera, ez pasatzen data da, gure estudioaren paretik txakur bat pasa dela. Ai, ikusi! Bukat erdi lurrean, ez pasatzen da txakur bat pasa da. Ai. Zein azure maite dut Goiuri? Nik maite dut esateari beldurrik ez izatea. Wow. Maite dut esateari beldurrik ez izatea. Vale. Ez. Oso polita. Ze oso sentsazio itxusia da, zuk zerbait edo norbait maite duzunean eta sentitzen duzunean ezin diozula esan. Ezin dezula inorri edo ez berari edo ezin dezula. Eta bestetan gertatzen da, bai, lotxak edo beldurrak bereziki gainditu eta norbaiti maite zaitut esaten diozu eta hori izateko beldurrik ez izatea, asko maite dut. Horrelako maite dute komplexu edo sakonaren ostean nerea nahiko axalekoa da. Igual iniz erabili dute, baina ez gogoratzen, ez dut zerrenda eginda. Maite dute mendi buelta egitean iturritik ura edatea eskuen artean. Eskuen artean ura edatearen sentsazio hori. Oso goza ederra iruditzen zait. Bai, esan daukat Goiuri, buruan dago. Zerrenda badaukagu, Hor dago ez, benetan? Ez dut uste. Eta puntu ontara iritsita hartu du, gure tarte honen dinamika Maili Aranak, beraz, arratsaldean eta ongitor, bigarren kafera, bigarrenez, Maili. Ui, ama, zer du nik mikrorrekin, segundotxo bat, taratatuturuturutu. Maite dut gure gonbidatuak entzuten ditugunean. Wow. Maite dute zinio konfunditzen denean eta ez dionean mikrofonorik pizten jendeari. Segundu bat, Arkakuso da gure entzuletako bat. Bai. Twitchetik entzuten gaitu eta oraintxe txatean idatzi du. Zuek zatik Amaia bufakin dago, hotzez, eta Iñigi ordea mauka motzetan. Arkakuso, lauetan etortzen balin bazea gure zuzenekora, ordun gauza hau eta zenteatuko zea, baina nola berandu zatu zen, etzea enteratu. Hoixe, bai, uste dut, Maili Arana, arratsalde ondan gitorri. Arratsalde on. Bueno, orain bai. Burura toltzaizu zure maite dutan, Maili? Bai, nahiko azalekoa da. Neguko jertxeak. Artilezko jertxeak. Tendetara sartzen naizenean bakarrik jertxeak ikuste ditut. Eta udaran gustora egoten naiz, baina ja guztu nago, en plan, aber noizan negua jertxea jarri alizateko. Nik sentsazioarekin pixka bat egiten dute, oso euraldionaren da, batez ere eguzkiaren, temperatura baino argiakola kezkatu izaten hau, baino gogo pixkan negua iristen danean beroki potoloak hartu eta pixkat bufandak eta lepoan nola buelta hartzen duten artilezko jertxeak eta nik ere maite ditut. Así que, vale, nahiko ados gaude. Maili Arana, ongitu bigarren kafera, 4:18 dira, zuzenean Naiz Irratiaren sintonian, orain bai, programa hasteko moduan gara, maite duen guztia kontatuta gero. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Saio hontan biolin joleen oso laguna gara, daitugu bat baino gehiago, gaur Maili Aranaren txanda izan da, baino Alos Kuartet taldeko kideak ere, baino gehiagotan aipatu izan ditugu, eta Xabi ere gurean izan da, eta abestitxo bala lapurtu diogu Alos Kuarteti urrengo tarte hau aurkezteko. Baina ezkezkatu gaur Maili Arana gure elkarrizketako galderei erantzuten entzuteaz gain biolina jotzen ere entzungo dugu eta. Izan ere,
Anonimas proiektuari buruz hitz egitea datorkigu. Anonimas baino gehiago esan barko genuke. Anonimas, palabra de mujer proiektua. Bi gerlari edo gerlariz jantzitako bi emakume, Virginia Morriones narratzailea eta gurekin dugun Mailerana biolin jolea. 13 poeta, 13 emakume, Kristo aurretik 2000 urte atzera egin eta gaur egunera arte. Munduko hainbat txokotan murgilduta eta poema errezitaldi bakoitzaren harira edo Espainiar esaeretara ere jotzen dute. Han, emakumeek bizi izan duten eta hainbat poetek bizi izan duten anonimotasun fortzatu horren isladak edo topatzeko. Musika improvisatuak batzutan, dagoeneko existitzen diren beste melodia batzuekin jolasean, umorea, drama, errezitaldi musikatuak, atzean mapa bat, poeta horien argazkiak, eta helburua emakume horiei ahotsa ematea, anonimo bezala edo gizon izenarekin sinatu behar izan zuten horien guztien omenez. Con los pies en las nubes, Nafarroako Gobernua eta Fundación Baluartek martxan jarritako egitasmoan, abuztuaren 16an, okerrezpanaiz estrenatu zuten, abuztuaren 26an? 26an estrenatu zuten proiektua, eta bada eurek egiten duten hau labur biltzen duen, edo behintzate, trazaren baten duen Virginia Woolfen esaldi bat dio, ausartuko nintzateke esatera, sinatu gabe anonimok sinadura emakume bat, sinatu gabeko poema hoien anonimo sinadura emakume bat zirela maiz. Eta hortik abiatuta, hainbat eta hainbat poeta, Enedu Ana, Safo de Lesbos, Liadain de Corca Winey, Beatriz de Día, Sor Juana Inés de la Cruz, Emily Dickinson, Rosalía de Castro, Gloria Fuertes, Noemí de Sousa, Alejandra Pizarnik, Ali Kobi Eckerman, Nadia Anjuman, eta Elvira Sastre, hau akaso, garaikideena. Eta giro guzti horretan, Maili, sortu duzu, proiektu oso minimalista, bi emakume, ahots bat eta biolin bat, eta hortik abiatuta aldi berean minimalismo oso sakona ere, ez? Nolakoa da Anonimas proiektu hau? Proiektu intentsoa da, proiektu densoa baita ere, baina saiatzen gara umore puntu batzu jartzen, pixkat airea emateko entzulego eta ikuslegoari. Aipatu ditugu poetak, lurraldei dagokionez ere Mesopotamian, Grezian, Irlandan, Frantzian, Mexikon, Espainian, Afrikako hainbat tokitan, Australian, Argentina, Afganistanen leku askotan duzue ibilbide poetiko hori edo berreskuratzeko aukera, baina nondik atera zen ideia hau, azalpena erresulerotzakegu, hainbat emakume poesia egin eta anonimo bezala edo gizon baten ez izenarekin sinatu behar izan zuten, baina nola bururatu zitzaizuen hau guztia gurera ekartzea? Ideia Virginiarena izan zen. Berak uztailean deitu ziten, proiektu bat aurrera eraman nahi zuela esanez, eta ia animatzen nintzen, ez? Orduan beak denbora asko zemakin, gogokin, emakume poeten inguruan zerbait egiteko gogokin. Zeraman denbora asko, eta orduan esan zidan, egon zela investigatzen, eta ikusi zula, errex lortu zitzazkela, Kristo aurreko 2000 garren urtetik hasita gaur egun arte, emakume poeta ezberdinen testuak, eta saiatu zen munduko puntu ezberdinetako emakumeak hautatzen, eta nire gana etorri zanerako, berak ja zerrenda bat eginda zeukan, hasieran 9 izango zian, azkenen 13 izan ziren, eta beak esan zian baita ere oso argi zeukala hori printzesaz jantzita ezin genulain. Beak nahi zula Luke Guerrero bat, pixkat, historian zehar emakumeek egindako burrukagatik, eta gaur egun egitenaren garen burrukagatik, hori pixkat adierazteko. 13 zenbakiek ero hartzen du indar berezia, ez izan da, hainbat sinismenen artean nahiko izen, ez dakit, ditxosozkoa malditoa edo, eta emakumeak ere izan du, ez, nahi gabe historian zehar izakera hori bera, ez, eta emakume aske, libre, poeta bazen are gehiago, ez, beraz, 13 horrek horrelako borroka bat libratzeko ere,
ez da hit, nola diteko ausardi edo adierazten du, ez? Bai, bueno, guri etorri zitzaizkigun burura las 13 rosas. Baita ere, noski. Hoi izan zan, ikuskizuna baino aste bete lehenago, estrenatu baino aste bete lehenago, 12 emakume genituen, batean 13. bate gehitu nahi izan genuen, azkeneko momentuen, 5 egun lehenago hola, eta orduan esan denun, ostras, 13 arroxak, frankismoko fusilatuak, eta hor, pixkat borobildu zen gure ikuskizuna. Eta hortik aurrera sormen prozesua abiatu zen, pentsatzen dute, poemak aukeratu, eta pixkanaka, zuk ideia horiek barneratzea, aipatu dugun bezala, hautatzen dituzu edo hartzen dituzu momentu batzutan melodia egiazko batzuk, edo dagoeneko existitzen direnak, akaso entzuleari ezagun xamarrak egindak izkiokenak, ez da egit hola den, baina improvisaziorako tarteare bilatzen duzu. Bai, berak aukeratu zituen, Virginiak aukeratu zituen olerkiak, eta berak egiten duena da, emakume bakoitzaren bizitza pixka bat labur bildu, eta gero euren hautatutako olerki bat rezitatu. Orduan gero musikarekin lortu nahi genuena zen, bere hitza laguntzea, molestatu gabe, baina ez da ere fondoko zerbait izan gabe, hor pixkat oreka bat bilatu, eta gero, oso densoa indaiteke horrelako ikuskizun bat. Ni ez nahi inoiz jun olerki rezitaldi bat ikustea adibidez, orduan pixkat kostatzen ditzaidan kanpotikan ideia egitea, nola egin genezaken musikalki zentzu bat eukitzeko, baina ez izateko monotonoa. Orduan, normalen iten detena da, olerkik iten ditun bitartean improvisatu iten dut, zerbait simplea. Saiatzen naiz igual emakumearen garaia edo jatorrizko herrialdean oinarrituriko improvisazio bat egitea, giro harmoniko ezberdinekin edo, zerbait. Eta gero, bai beraien bizitzaren azalpenean, pixkat melodia bat hautatzen dut. Ta leheno esan dizudan bezala, Daniela, Los Kuarteten Daniela, aukeratu genuen pixkat, eta izan daiteke gehien errepikatzen dan melodia ikuskizunean zehar. Osa, nik uste gure hildoa pixkat hori dela. Xabiri komentatu nion ere, eta, ilusioa egin zidola usteet. Eta, adidez, Los Kuarteten hori, gero ikuskizuna hasi eta amaitzen da negua ditzen den kanta batekin, Xabiren anai batek sortutakoa, Juantxo Zeberion neguarekin. Tinkarnatu zen asko jo izan du deu, eta, nik, ikusita nolakoa zen proiektua zer kontatzen zuen Virginiak eta hola, burura etortzen zitzaizkidan melodiak edo improvisazioak, eta pixkat horrela geratu da forma orokorrean. Biolinjole bezala ere badu erronkatik zerbait, ze orain arte esango nuke zure biolinjole fazeta askoz sortuta zegoen zerbaiti helduta izan dela, interprete hutsaren paperean, esango nuke esmuken ere zuk interpretazioan egin zenuela zure lanketa edo berezitasun hori ez, baina orain gontan topatu duzula. Azkeneko entrevistan aipatzen genuen, paperetik aratago lan egiteko erronkatxo hori, eta gertu dela, ez da nola sentitu zaren improvisazioaren alor horretan, ez da beti lantzen den zerbait, eta egokitu zaizu azkenean. Bai, hasieran desor oso, zeren gaur egungo musika klasikoaren hezkuntza improvisazioan ez da ezer lantzen. Ez igaituzte partituran zehazki jartzeuna itera. Gure erara, baina azkenen hori itera. Eta 4 urtekin hasi nintzen biolina jotzen, 27 urte matzat biolina jotzen. Eta urten da lehenengo aldia jarri naizela pixkat improvisatzen, era aske baten. Orduan deseroso sentitzen zarelako, ez dela zure terrenoa, konplexu guztiak ateatzen dira, beldurrak, mesfidantzak, eta orduan zure, norbere buruarekiko borroka bat ere bihurtzen da, ez? Eta pixkate jarri dizkiguten eta guk sortu ditugun limite horiei salto egin, eta pixkat piztinara bota eta aber zateatzen den. Eta eroso sentitzen zara? Oain bai, oain erosogo. Egia da ere lagundu diala zeren azkenen fondoko zerbait da, ez? Osea, biolinak ezaka, baka protagonismoa, baina ez gehiegi zeren hitzak entzun behar dira. Eta nik hitz horiek lagundu ite ditut. Orduan, hasteko era errexo baten hasi naiz. Baina horre lan akademiko xamar bat egonda, ez? Pentsatzen dut ez dakit Mesopotamiako errezitaldi batean inguruan musika jartzeko orduan, eta aipatu zen bezala, ez? Harmonikoki hortara egokitu behar izatean, badagoela ikerketa lantxo bat, ez dut uste musikari batek
goi mailako musikari izateagatik ezagutu behar dituenik azken 5.000 urtetako munduko txoko guztietako musiken ezaugarri harmoniko, tonal, melodikoak, ez? Beraz, hor lanketa bat ere egongo zen. Bai, osea, gila da karrerantzear, emate ditugula olako ikasgaiak eta hola, baina, bueno, aztuta hasteko. Eta gainera ez dugu garai bakoitza edo herrialde bakoitza asko sakontzen. Orduan, bai, hor, bueno, pixka bat, era simple baten inune Googleen jarri musika Mesopotamia eta horrasi pixkat bilatzen bideok entzuten, eta gero hori pixkat barneratu, eta era oso simple baten interpretatu. Bai, kolorea behintzat hortik abiatu da dira. Bai. Bueno, ondo baderitzozu, jaso ditugu, lehen ere ipatu dugu, zurekin proiektu hontan Virginia Morrion ez dagoela narratzaile lanetan, berak abiatu zuela nolait proiektua eta zure gana ekarri zuela, eta bidali dizkigu pare bat errezitaldi, eta eurei heldu eta biolinarekin entzongo zaitugu. Perfecto. Bueno, horrelako gauzak saio hontan egite gustatzen zaigunez, Mailiri biolina ekartzeko eskatu diogu, eta hortxe izango dugu segituan entzungai, eta gero Mailek keinotxo bat egingo dit, errezitaldia botatzea edo jaurtitzea nahi duen momentuan, hasi kezuk nahi duzunen hasi Maile. Ahora estoy sentada arriba del árbol y no voy a bajar. Ya no me siento segura en la escuela y solo porque mi piel es oscura. Si me quedo aquí durante la noche, me volveré un pájaro y así poder volar lejos de aquí y de todas esas despreciables palabras. No es nada divertido ser diferente. ¿Dónde puedo yo acomodarme? Algunos niños en la escuela son crueles y sus palabras tienen harta ponzoña. ¡Ey! Tú, perra descastada, tiznada, cavernícola, pinche, aborigen, apestosa. No sé lo que significan estas palabras, pero me hieren como una flecha. Le pedí a mi maestra una explicación y ella solo me abofeteó groseramente. Y luego, a la hora del recreo, fui llevada a empujones en el patio. Ahora estoy sentada arriba del árbol. Me esconderé de todos. No entiendo este sitio. Apenas estoy en primer grado. Bueno, entzun berri dugu, zuzenean, bigarren kafearen laborategian, alde batetik, proiektu honen beste kideak, Virginia Morriones narratzaileak bidali digun grabaziotxoa, eta arekin batera Maile Arana biolinjoleak oraintxe egindako, baipatu dugu nolako prozesuan, egindako improvisazioa edo. Nadia Anjumanen poema genuen lehenengo hau, bere senarrak hil zuen. Nadia Anjuman bigarren poema izango da. Orduan, entzun dugun hau Aliko Bide Ekermanena da. Hemen ere badago mamia, gero hitz egingo dugu Nadia Anjumani buruz, baina Australiako aborigenen belaunaldi edo ume lapurtuen belaunaldiko kide izandakoa. Saio hontan
Uste dut, baino gehiotan hitz egin dugula gai honen inguruan, baino gertu egi sentitzen ez duenarentzat Britaniarrak Australiara iritsi zirenean eta basi zirenean pixkanaka bertako aborigenak kontrolatu nahian, lehenengo erronketako bat kulturalki haiek mendean hartzia izan zen eta kulturalki kontrolatzeko hizkuntza transmisio mugatzeko eta euren ohiturak mugatzeko umeak lapurtzen hasi ziren sistematikoki milaka eta milaka ume euren gurasoen eskutatik kendu zituzten eta ez zituzten. Orduan kolono ziren eta Britaniatik eta beste emate herrialdetatik, baina Britaniar erresumaren bidez edo Australia konkistatu zuten haiek. Eta horri bueltan egon dira kantuak, egon dira poemak eta egon dira, ez dakit manifestaldi, oraindik ere gogoratzen dira ume lapurtu haiek eta horietako baten edo belaunaldi hortako kide zen aliko bi Eckermann. Gogorra da ikuskizun hontan kontatzen den ia dena. Ez daude pentsatzen dut oso azaleko poemak aukeren artean, eta denak ukitzen du norbera. Ez dakit zu ere jotzen ari zaren bitartean, musikak ere baduelako, oso emoziotik edo aritzeko joera, eta badagoelako kontatzen duen hortan, edo poemek dioten hortan, sakontasun handia. Pentsatzen dut gogorra ere izango dela, edo emanaldi bakoitzak bat duela, esperientzia, ez dakit, gogor xamarra izateko arriskua, ez? Bai, emozionalki oso potentea da guretzako. De hecho, olerki honekin Virginia beti emozionatu itea, eta negarrez amaitzen du, bera Australian bizi izan duzerako denbora asko maite du herrialde hori, eta orduan oso gertukoa egiten zaio. Eta bai, emozionalki potentea da guretzako, sorkuntza ere hala izan da. Horatzen duten saiotatik oso nekatuta eta pixkat tristetxo mogituta ateratzen nintzela. Pozik aldi beren, uste dudalako ematen dugun, ahotsa ematen diogula emakume guzti hoiei, askorentzako ez ezaguna dela mundu mota hori edo mundu hori, eta ezin zaiolako beste alde batera behiratu. Osea, nik uste hau jakin behar dela, hau jendeak ulertu behar duela, historikoki hola izan dela, ez? Eta zati txiki bat erakusten deula, eta hori. Bai ikuskizuna esperantza pixka batekin amaitzen da, Ez gea, negarrez geratzen guztiok, azkenengo olerkia bion arten rezitatzen deu, ez dago musikarik, eta gaur egungo Madrileko poeta baten olerkia da, eta pixka bat esperantza hori erakusten du olerki horrekin, orduan, ikuskizuna indartxu amaitzen du, pixka bat empoderazio sentsazio horrekin. Elbira Sastrenen poema batekin okerazkan ez da? Bai, hori da, bai. Eta emanaldia egiteko baduzue, batetik, gero galdetuko izuta, baina batetik gordintasuna, biolina soilik, eta biolinaren sokarekin ere, biolin joleonak zaretenok lortzen duzu, ez? Biolinak izan dezake oso goxoa, oso leuna eta oso aterziopelatua, baina izan daiteke lija paper baten, lastan gordin baten tankerako, ez? Eta pentsatzen horrekin ere jokatzen duzula, ez? Sonido aldetik ere soka eta arkuaren artean, ez? Frikzio hori nolakoa den ere, bada barren asko mugitzeko moduko, ez? Bai, hori batez ere saiatzen naiz erabiltzen olerkiekin. Segun Virginiak ze kontatzen duen olerkitan, o ze puntutan dagoen, edo iruditzen zaigun hor, ezakit, kolpe bat bezala eman nahi deula, edo hitzak oso gogorrak diala, saiatzen naiz horrelako zerbait irudikatzen musika edo soinuaren bitartez. Eta ikuslearen azken finean hori ere gertatzen da, ez? Badagola, biolina eta hotsa, egin ziteken hau beste, ez dakit, formakuntza asko handiago batean, ikuskizun erraldoiago batean, musikarekin dena asko jantzita, baina zuek biluzteko autu hori edo egin duzue? Bai, azkenean, niretzako hitzak oso garrantzituak dira, niretzako guztientzako, ikuskizun honen oinarria hori da, ez? Orduan, geroz eta musika jantziagoa izan, edo komplikatuagoa, edo jende gehiagorekin, nik uste hitzak galduko zuela garrantzia. Eta ikuskizuna era simple baten nahi genuen, eta era simple horrek igual gordintasuna emate jo baita ere. Orduan hori izan pixka bat helburua. Abantaia eraberean, edozein agertoki motatan erakusteko modukoa dela.
izan daiteke jendetzaren aurrean, baina izan daiteke oso giro txikian ere, eta leku bakoitzean ere izango dituzue, bizipen ezberdinak, baina aukera behintzat iaia edonon egiteko modukoa da, ze oso gutxi behar duzue. Asko jota mikrofono pare bat, eta bozgora jo txiki pare bat, eta leku oso txikia bada, iaia akapela egiteko modukoa ere izango litzateke, ez? Eraz, hor dago, ez? Bai, aipatu nahi nuen, mapa bat aramagula, mapa hori Laura Marañonek egin du, gure lagun batek, eta helburua da agian etorkizun batean ikuskizuna hiruron artean egitea. Hasieran horrela estrenatu genuen, horrela planteatu zalako, baina elkarlanean okurritu zitzaigun, agian Laura juntzitekela mapa sortzen guk ikuskizuna egiten genunean, orduan 3 arte ezberdinak bat eginda, gero arte derretan normalean ikusten den nola geratzen den produktua, baina ez sorkuntza prozesua. Orduan hori da gustatuko litzaiguken zerbait egitea edo lortzea, lortzen duen. Baina bai, estrenatu genuen errota baten magalean, mendi punta batean, 50 pertsonarentzako. Beldurra pasa genuen, zeren ikuslegoa iristen juntan, eta herri txikitako gizon heldu asko ikusi genituen. Eta hor, dantzan jarri zen gure prejuizioak. Aurre iritziak, bai? Aurre iritziak, hori da. Pentsatuz, ez zitzaiela gustatuko, atakatuak sentituko zidalako, ze egin genuen pase bat gure lagun batzuntzako, eta bat pixkat gizon bezala sentitu zen, molesto edo, bai, esan zu, beak jasozun mezua zen gizonen aurkako ikuskizun bazala. Eta, inongo momentuan ez dugu aipatzen gizonik, igual, ezakit, emakume bitako batek bere bikoteak hil zuen, hori aipatzea, baina ez da egiten, ezakit, ikusira nahi duguna da, emakume horien zentratzen gera, beraien gogortasunean eta beraiek sufritutakoan. Xilarazpen hortan, ez? Hoi da, ez nork eragin dien edo nola edo... Nahiz eta... Egia dan. Horrela den. Bai, baina protagonismoa beste ikuspuntu batetik. Eta orduan beldurra askokin, eta gure sorpresarako gero ez da, egon ziala maileraino, gero gure gana hurbildu ziren esanez asko gustatu ditzaiela, eta eskerrik asko hori egiteagatik, eta hitz egiten egia igual, Nafarroako herri txiki bateko 70-80 urte inguruko gizon helduetaz. Ziona. Bai, orduan, hor pixkat, bai, azkenen ez dezu, ez dara ikuslegoa mindu nahi, ez? Alde batetik desosotasun hori sentitzea ondoago eskigola bestela espabilatuko dugu, ez? Baina, bestalde ere ez dezu nahi, ezakit. Zu ikustera doa jendea espektakulo batera, eta, alik eta oberen jasotzea mesua, eta gustora egotea. Orduan, bapatean ikuslegoa ikusi genuen, esan a ber gertatzen, eta ez. Etzan inor jun, jendeak asko zorion dugintuen, eta batez ere gizonezko horiek, hasi que, pozik. Kuriosoa da, ez dezu inor mindu nahi, baina mina dago, mingarria da. Bai. Beste gozadan norbait erasotua sentitzen bada, eta hori hainbat gizonengan, feminismoaren ia edozein aldarrirekin gerta daiteken zerbait da, hau ez, joera hori, baina mina emanaldiak berarekin daraman zerbait da, ez? Nik hor, barnean gatazka eukitzen normalen, ez? Iruditzen zait, norbaite mindua sentitzen bada, edo erasotua sentitzen bada, ez degula lortzen bera gure gana hurbiltzea, eta berak ikustea guk ikusten deuna, baina aldi beren si te pica por algo, ez? Orduan, aldi beren, min hori sortzea, edo pikore hori sortzea gizon, edo, gizon zein emakumeengan, ondo egon daitek ere, ze hor, zerbait mugituko da, ez? Eta zerbait lantzeko dagoela ikusiko da, orduan, hori barne gatazka hori, oreka bat agian, bai. Horrelako, aurre estreinu eta itzordu eta zaratago, ze bestelako publiko topatu dituzue, ze ari zarete sentitzen, eta batez ere, zenbat ari den mugitzen ikuskizuna, ez? Bada oso ederra, baina batzutan gero konektatu behar da, ez? Programazioaren eta arte eszenikoen, eta industria txiki hauekin, eta beti ez da erresa izaten, ez? Bai, hortan gabiltza orain, behin egin dugu bakarrik, hori estrenu hortan, 26-en, eta mugitzen hasi gea,
azaroak 25 inguruan eta martxoak 8 inguruan uste dut errez eukiko deula esan digutenagatik. Eta gero mi pueblo leheren jardunaldien barruan, deitu digute parte hartzeko, pixkate literatura zehartatik jotzen, Logroñoko sala beltzarekin kontaktuan gaude. Nik uste bigean ez erresa dela mugitzeko, bai ekonomikoki, bai esan dezuna leno infrastrukturalki. Orduan pentsatzen dut, enkajatu dezakeela eta ez genuke zertan zaila euki behar mugitzeko. Halare, akaso aldarrikatu behar damo, ni hemen ari naiz Mailerekin lanak horrela banatu ditugulako, eta gizonezko izan dagokitu zait, hau lantzean, baina akaso azaroako 25 martxoan 8 datatik aratago ere horrelako emanaldi batek behar dura leku, ez? Eta akaso hori ere aldarrikatu behar dugu, ez? Bai. Bestela gertatzen da... Purple washing. Homofobiarekin gertatzen den bezala, ez? Ekainean denak... Ez dakit enpresa guztiek eta publizitatea eta dena, eta behira ze anistasuna gora eta dena, eta gero urtean zehar isilik, azkenen, ez. Hemendik programatzaileei eta programatzaile publiko izan gabe ere horrelako ikuskizun bat areto txiki batean gauzatu nahi duen bestelako ekintzaile pribatuei. Gure deialdia, hementxe duzue ikuskizun puxka bat, Maili Arana eta Virginia Morrionesek gauzatzen dutena, ikustarazten dutena urtetan, mendetan eta milurtetan isilarazi diren emakume poeta asko, eta zorionez gutxi batzun ahotsa mantendu delako, berreskuratu ahal izan dituzte eta euren bitartez gainontzekoak omendu. Beraz, hortxe ikuskizuna Anonimas eta Anonimasekin batera lehen esan dugun bezala Palabra de Mujer. Anonimas Palabra de Mujer ikuskizun hori, aldarrikatu behar dugula eta gonbiatu behar zaituztegula guztioi, programatzaileei eta gainontzekoei emanaldi honi behar duen tokia eskaintzea. Eta biztan lehi, askotan ezki hau hartzen zen bateko boterea daukagun eta herri askotan zuk eskatu ezakezu bai udaletxean edo kulturako teknikariari edo aizu begira hau interesgarria da eta zeratik herrian ez dugu egiten eta askotan borrelako gauzak ez ditugu egiten ez dugulako pentsatzen kaso egingo digutenik edo entzungo gaituztenik, baina aizu horretarako daude erakunde publikoak eta eskatu. Gero ikusiko dugu, baina... Eskatzea librea da, baina... Baina zuek eskatu. Eskatu, hori egia da. Lehen aipatu dugu Nadia Anjuman, bere senarrak hiltzuen emakume eta poeta, eta bere olerki batekin ere egiten duzu emanaldiaren zati bat, eta olerki horren zatitxo batekin ondo baderituzu Maili agurtuko dugu tartetxo. Mila esker, biolinaren mikrofon hori irekiko dugu, eta segituan entzungo dugu. Maili Arana, Anonimas, Palabra de Mujer, ikuskizunaren beste zatitxo batekin. No tengo ganas de abrir la boca. ¿De qué debo cantar? Yo, quien está odiada por la vida. No hay diferencia de cantar o no cantar. ¿Por qué debo hablar de la dulzura cuando siento yo tanta amargura? El festín del opresor me tapó la boca. No tengo ni un compañero en esta vida. ¿Para quién puedo estar dulce? No hay diferencia de hablar, reír, morir, ser. Yo, con mi soledad agotada, con dolor y tristeza, nací para nada. La boca se debe precintar. Maili Arana biolinean, Anonimas Palabra de Mujerren zatitxo bat orkesten. Mila esker, Maili, eta nahi duzen arte.
Eta gu bagoaz aurrera ezpentsa. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Badira zenbait urte, eta gero eta gehiago esango nuke, urtean zehar alerta egoera desberdinak bizi izan ditugula, edo hala markatzen dituztela. Eromen fase batean sartu gaituztela eguraldiaren kontu honekin. Eguraldia hemen aldakorra da, beti izan da, hala izango da, eta ez dakit, eguraldia bera ulertzeko ere, ez dakit erotu egin esote garen. Espektakulua bihurtu da. Eguraldia telebistarako oso produktu merkea da, eta denbora asko betetzen duena, eta entzulea asko biltzen dituena. Orduan, da, gauza, produktu miresgarria, zer eskatu liteke oberik. Izan liteke hainbeste alerta ematea eta bere publikoek nolabait bizkarra babestu nahi dutela, abisatu dugu, halakoa batorrela eta gero etorri gehienetan ez da ezer etortzen, baina hor dago abisua eta gero responsabilidadeak ere hortxe gainetik kentzeko. Gaiztoa izango naiz jokinek iriki duen ate hori beste gauza batzuk, eta nik hemen maigainean jarri nahi dut askorik ezagutu gabe beti kezkatu izanan kontu bat eta dira seguruak. Hor alerta naranja eta gorri horiek eta karo, hemen eguraldi aldakor horretan alerta gorri batean mendian ibiltzea zer da? Seguru horien joku hori ere niretza da aztertzekoa. Zer ordainduko izuten zer dan arriskuak hartzea zer estan. Naiz irratia. Keep calm and bigarren kafea. Dame fuego, tracción, camino de la perdición. Dame peso, presión, valor. Eta egon gutxi dira, Kike Gonzalezek bere azken lana argitaratu duela Sur en el Valle izeneko diskoa eta diskorri izena ematen dion kantu hau. Bigarren kafean entzuten ari zaretena. 8 minutu arratsaldeko 5:00 aurrera goaz. Gaur astelena urriak 4, hementxe gara. Gure 253. saioa. Persiste en tu imaginación, justo cuando hay sur en el valle y aire en el pulmón. Al caer la tarde desapareció, pero no lo sabes. Dame fuego, ambición, paciencia ante la indecisión. Dame crédito, bendición, amor. Dame crimen, protección. Resérvate la compasión. Me advertiste sin rencor. No viste que me revolcó. No aprendiste. Sopla el viento sur en el valle y aire en el pulmón. Al caer la tarde desapareció. Como el río salvaje, miras alrededor. Al caer la tarde, entras en prisión, pero
Ba, zuren elbaionekin, Kiko Gonzalezen azken lanarekin aurrera goazela kontatu dizuegu, eta guk aurrera egin behar dugu hain zuzen ere zuentzat gauzak oparitzeko, baina egi guztia esango dizuegu, esan genizuen, Iker Laurobaren Victoria Eugeniako kontzerturako sarrera genituela, lehia jarri genuen, asko hartu duzu parte, baina ez du inork asmatu. Ez da egia. Ez da egia? Nola aitortu behar dugu. Irratiko pertsona batek asmatu duela, baina noski. Bai, egia da. Hori da tongo. Oso gauza jebia gertatu da. Iker berak ez daki zein den kantua, eta Ikerren oso gertuko pertsona batek asmatu egin du, baina pertsona hori gure oso gertuko ere bada. Guk ez diogu esan, baina... Ezin du berak irabazi tongo izango litzateke. Emango lukelako, ze litzateke izango, baina... Bai. Ez asmatu duelako, baina bueno. Guk... arauetan eta idatzi genuen bigarren kafekoek ezin genuela parte hartu, eta, parte hartu, bai, baina ezin genuela saririk irabazi, eta, kasu honetan, horre legalitataren mugan dago, eta tira. Itxaron egin behar dugu, ean horka asmatzen duen, baina ezin dugu gehiago itxaron. Bueno, gaur zozkatu nahi genuen, baina bihar arte luzatuko dugu, beraz, adi oraintxe entzuten ari zaretenok. Abesti bat jarriko dugu, Mercedes Mendibek agurtu gaitu elkotik, estatu batutatik. Mercedes, ez dakit horrela Euskal Herria etortzekoak noiz zareten, baina zaretenean, akordoia karri edo, nik hemen badaukat akordoia pianokoa zuretzako, baina estatu batuetako akordoilari haundia, Mercedes Mendibe. Baina zer dudan ebadan? Ken 6 izango da, goizeko 11ak, 10ak. Goizeko 8ak, Carson City nebadan. Da Elkon, oso zabala izango da nebada. Bai. Kaso erabilera bat, baino gehiago dauka. Goizeko 8ak. Goizeko 8ak. 8 jotzear, 7:57. 3 minuti faltan. Bueno, egunon Mercedes Mendibe, egunon Euskal Herria, naiz eta diasporan izan. Plazerrez jaso ditugu, zure agurrak, eta esandakoa, onuntza zatozenean, soinu ekarri eta bizite guzu eta kontatu elkotik nola doazen gauzak, euskal kultura nola dabilen estatu batutan, eta gure euskal diasporak hain bat txokotan dituen gora berak. Baina esan da bezala, gaur Iker Laurobaren zozketa hori egun bat gehiago luzatuko dugu, eta zuek asmatu behar duzue, sarrera bikoitz hori eskuratzeko, zein den kantu hau. Adi! Flamenkatu zaigu pixketik. Pasmatu behar duzu ez da kantu dena, guk pista batzuk eman dizkizuegu eta gaur bat gehiagore emango dugu. Esan genuen, 4 urtaroi buruzko kantu bat zela. Iker Laurobak proiektu batean, 4 urtaro bakoitzari buruzko disko bat. Kaleratu delako azken urte hauetan. Horien artean, nahi eta edo nahi gabe deskartatu genituen Udaberria eta Uda. Uda noiz deskartatu dugu? Nik lenguan haizu. Ez zaude adi? Eneon. Uda eta Udaberria deskartatu ditugu. Esan genizuen, bateriarik ez duen kantu bat dela. Hoi da. Baina gaur pista bat gehiago emango dizugu. Eta pista oso potoloa da, Baina ez pasa. Ez? Bai, pasa, baina ez asko. Mikroak itxiko ditut musika egoko eta konsulta egingo diete. Segundu bat. Goiuri, amaia. Venga, mentxe pista, Negua diskoaren kantu bat da. Ez dauka bateria. A ber, asmatzen duzuen, baina bazpade entzun berriro.
Kontzertu zarra datorren asteazkenean, bueno, etzi, Victoria Eugenian, arratsaleko 8:00. Geldi. Aizinen pistak ematen, baina ez duzu esan zein behar duten. Bai, esan duzu, asmatu egin behar duzu. Bai, nola asmatu. Baino, Nora asmatu. Nora asmatu. Ze ez du balio, etxen nago eta asmatzen dut, eta bidaz ondo asmatu dut. Ba ez. Guri bidali behar diguzue erantzuna. Horretarako, guk Instagramen kutsatxoa jarri dugu, gure storietan kutsatxoa. Kutsatxoaz baduzu topatzen, mezu pribatu bat bidali ezakezue, bai Instagram, bai Facebook, edo Twitter bidez, edo nahiago balin baduzue, agian sare sozialik ez duzue, bigarren kafea, abildua, gmail.com elbidera ere bidali. Eta hemen pasa. Edo etorri gure estudiora, kafe bat hartu gurekin, eta kontatu ze abesti den edo ze abesti uste duzuen dela, baina hori, gure sare sozialetan edo e-mailean, ze agian errexagoa da, e-maila. Eta guk zera egingo dugu. Saio berezia. Asteazkenean Victoria Eugenian izango gara, arratsaleko 4:00 6:00 egongo dira gonbidatu bereziak soinu frogak egiten, antxe Victoria Eugeniako aretoan eta gu antxe ondoan, eta sartuko gara, pixka bat entzungo dugu soinu froga nola dijoan, eta horrelako gozatxoak egingo ditugu. Baina gonbidatuak ere zein diren dagoeneko badakigu. Bueno, zerrenda luzea da. Zerrenda, eske luzegia da. Luzegia da, dendenak ez ditugu esango. Esango ditugu batzuk? Venga, batzuk, adibidez, badakigu Einaute Lorrieta izango dela bertan. Badakigu Izaro Andres izango dela bertan. Badakigu esaterako... Lucas Delgado izango dela bertan. Badakigu Olat Salvador. Olat Salvador ere izango dela. Esti eta Mikel Marquez ere izango dira bertan. Bai, Joni Camacho. Noski Leire Letu ere izango da, baina esan ezake ia formakuntzaren zati bezala, formazioaren parte bezala. Bai, taldean Iker bera, Andoni Etxebeste, Maria Soriazu, Urbil Artola, Leire Berasaluze eta Olaia Intziarte. Eta guk egingo dugu horrelako ibilbide retrospektiboa Victoria Eugeniak euskal musikan suposatu duenari buruz esaterako. Aurreko larun batean Urbil Artola topatu nuen eta galdetu nion aizu Urbilzuk Victoria Eugenian inoiz jo duzu, eta esot, bai, naiz ondo gogoratzen, baina Sorotan Belerekin behin edo bitan aritu ginen, pentsa noiztik eta noraino ez, hor badagoen kontatzeko, badakit adibidez Maria Soriazurentzat lehenengo aldi izango dela, Victoria Eugenian. Kamerinoak irikiko dizkigute? Ez da gitu, ba. Zer kotilla zean. Mi mikrofono hartu eta Victoria Eugeniatik korrikan ikingo etor. Agian mamuren bat ongo da Victoria Eugenian. Boiurik beraz, nahi du inalambrikoa hartu eta kamerinoetan barrena ibili. Gerrako zea bezala, etzitateako egin dizena. Eta sekretutxoak eta... Horrelako gauzatxoak. Claro, igual kamerinetan baina kamera bat komuneko ateetan mezuren badago, ez? Agian abeslari batek datorren eguneko abeslariari mezuren bat utzi dio noizbait. Sekretutxoak. Eta mamoa, nik hau investigatu behar dut. Antzoki guztietan mamoak daude. Erun Victoria Eugeniakoa? Victoria Eugenia bera, agian, baina... Izan litek, ez dakit. Kontua da, Goiuri, etzazula gehiagiliatu asuntoa, aber gero ezingo garen itzuli. Sentimenduak arautu alko. Ezin gara itzuli Iker Laurobaren Uda diskoko kantu hau ez dakigu seldizean izango den. 4 urtaro, kantu asko egin nahi, denak ez dira kabituko noski, beraz... bertaratu beharko duzue, oraindik sarreraren bat salgai geratzen da, Donostia Kulturako webgunean sartzen bazarete, baina akaso erresagoa duzue, esan da bezala, gure kantu hau, Iker Laurobaren kantu hau, zein den asmatzea, bera. Dagoeneko pista guztiek eman ditugu, garrantzitsuena, Uda diskokoa ez dela, Udaberriakoa ez dela, Udazkenekoa ez dela, alegia, Negua diskokoa da. Eta ez dauka bateriarik horrekin asko laburtzen dira okerek. Arratsaldeko 5 eta 4 minutu bigarren kafean esandakoa etzi, Victoria Eugenian izango gara, asko kontatzeko eta asko, benetan maite dugun eta
Eta lagun ere badugun Iker Laurobaren kontzertu ezin bereziago horri buruzari kontatzeko. Eta kontzertua 8 da. Agian norbaitek, ez balin badezu asmatzen, eta ez balin badezue sarrerarik erosi oraindik, erosi dezakezue, eta aizue. Hori, urriak 6, goizeko 8 Victoria Eugenian. Sarrerak, ama? Goizeko 8? Uy. A madrugar. Pero me está haciendo. Ez barkatu. Arratsaldeko 8 Victoria Eugenian. 15 euro. Eguneko menua. Ez salimos kazue horrela gastatzeko moduan, hori izan daiteke, ea esmatzen duzuen zein den gure kantua, eta guk bihar sin falta, zozkatuko ditugu gure pisarrer horiek. Negarrez zure ukatzea sartu zain begian malkoak arrunt bihurtu dira. Eta nik maite dutei buruz bi gauzatxo esan badizkizuet bat, entzule batek idatzi esateko aizu, zure maite duta, fijo, inoiz esan dezula. Hori nik entzun dizut. Eta bestea, lagun batek idatzi dit, eta esan dit, ikusi behar dugu elkar, gauzak dozkagu kontatzeko, eta pentsatzen, hombre, gauzatxoak zuk izango dituzu kontatzeko, nik ez agada imeste kontatzeko. Ui. Baino, antzadanez, berak bai. Urduri nago. Sekretutxoak. Bai, gauzatxoak. Baina zuek geratu hor, zegu Tubalura goaz. Irratian jarraitzen dugu, baina bai, Tubalura goaz. Izan denbora eta orain azkarri noa atzera begiratzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Nik esan dut Tubalura goazela, Maia, baina ez dakit zergatik goazen Tubalura. Akasentzuleak esango du zer da Tubalu. Edo non dago Tubalu ara joateko? Ni kontatuko dizu. Tubalu lunei... Eskerrik asko biara arte, Venga, goiuri, zeba goaz Tubalura. Eba! Abesti hau nahiko alaia da, baino Tubalura goaz efemeride triste batengatik. Ara. Atzo, urriak 3 izan zen, eta Tubaluko lehortaren 10. urte hurrena izan zen. Izan ere duela 10 urte, 2011ko urriaren 3an, Tubaluko estatuak larrialdi egoera deklaratu zuen urritasunagatik. Izan ere, ia 6 hilabetetan ez zuen euririk egin. Eta beraz, uri geratzeko zorian egon ziren lehorteagatik. Azkenean, Zelanda Berriak eta Australiak laguntza eskaini behar izan zuten urtangak eta destilazio tresnak bidaliz. Baina Iñigok esan duen bezala, agian entzuleren batek galde dezake non dago Tubalu. Zer da Tubalu?
Egia da, munduko herrialden zerrenda osatu beharko bai genu 10 minututan. Ziur baten bat aztuko litzaigukela, bat baino gehiago. Eta agian, askoren aztutakoen zerrenda horretan Tuvalu agertuko litzateke. Egia esan gure egunerokotasunean ez dugu herrialde horren berri izaten. Izan ere oso estatu txikia da. Pentsa, aurtengo Olimpiar Jokoetan, soilik 2 ordezkari izan dituzte. Karalo Maibuka eta Mati Stanley korrikalariak. Baina izo hemendik gure aintzatespena 2 kirolari horiei. Noski. Baina gaur ez gatoz Tuvaluko kirolariei buruz hitz egitera. Kirola ez baita herrialde baten nortasuna definitzen duena, edo ez guztiz behintzat, naiz eta batzuk hori pentsatzen duten. Orduan, zergatik aukeratu Tuvalu? Guk uste baino askoz presentago dagoelako gure bizitzetan. Kokatu gaitezen. Hawaii eta Australiaren artean dago kokatuta. Tuvalu koral atoloi eta arrezife uhartez osatutako kate bat da. Tuvaluko hiriburua, Funafuti, 18 kilometroko ilargi erdi formako koral bat da. 170 kilometro karratuko aintzira bat inguratzen duena. Tuvaluk aireportu bakar bat, banku bat, ospitale bat eta atoloian zehar doan errepide bakarra du. Bertan, 11.000 biztanle bizi dira. Arrantzaren industriak eta Tuvaluko nekazaritza mugatuak ez dute mikroestatuaren populazioa mantentzeko adina elikagaiko izten, eta batez ere importatutako produktuekin bizirauten dute. Elikagaien ekoizpenean desoreka hori egon arren, Tuvaluko bizikalitatea nahiko altua da, Derrigorrezko hezkuntza publiko ere esker, nazioko helduen alfabetatze tasa ia 89% igo da. Eta munduko bankuak diru sarrera ertain altuko ekonomia gisa sailkatu du Tuvalu, bere lurraldeko arrantza eskubideengatik. Esan bezala, 11.000 pertsona inguru bizi dira Tuvalun. Euskal Herriarekin alderatuz, Tuvaluk Andoain, Sopela edo Donibane Loizun herriek baino biztanle gutxiago ditu. Gutxi gora bera, Antxoain, Amurrio edo Elgoibarrek bezala. Biztanle horietatik, 49% baino ez du interneterako sarbidea. Eta oso mantxo doa satelite bidez iristen baita. Eta hala ere, bida ze kuriosoa. Tuvaluren diru publikoaren $12 bat, internetetik dator zuzenean. Nola da posible? Ui, ba. Mila 1985, Amaia oraindik jaio gabe zegoen. Hala da bai. Urte hartan... Eta zuk urte bete izango zuen? Nik urte bete, txikia. Urte hartan fax bat iritsi zitzaion Steven Bolandi. Boland Tuvalu irlako makroekonomia arduraduna zen. Makroekonomia, mikroestatu txiki horretan. Oiuri! Bale, barketu. Baizu, lanean ari zen, Boland gaixoa. Gure lagun Stephen lanean ari zen, eta fax bat jaso zuen. Faxean idatzita zegoenak, estatuaren ekonomia aldatu zuen. Tuvaluri domeinu bat egokitu zitzaiola eta domeinua .tv zela zioen fax horrek. Bolandek bera konartu zuen faxa jasotzerakoan bilera bat egin zutela. Eta beraien galdera etzela izan, zer egingo dugu .tv domeinuarekin? Baizik eta, zer da internet? Wow. Jebian hor aldatu den... Baina, nik galdera badakat. Zer da faxa? Lehen txiste egin barnun, baino, faxa zerren jakingo dezu, baino erabiltzen ikusi ez den ikusiko, ez? Ikusi agian, ez dakit, medikuak erabiltzen, baina, edo ez dakit, baina nik erabili edo nire aurrean norbaitek erabiltzea
Ez. Nik aitortu behar dut, Estatu Batuetara joan nintzenean ikastea, komunikazioko graduko azken urte egin nuenan, eta zegoen dokumenturen bat, ez dakit zertzen sinadurekin, eta horrelako zerbait, eta eskatzen ziguten fax bidez bidali behartzela. Ez zutela onartzen beste modurik. Eta ez dakit ze arazo izan genituen faxa topatzeko, area dokumentoriek bidaltzeko, ze unibertsitatean ez zegoen makinarik, eta arazoak izan genituen, bai. Enaiz gogoratzen, nork, baina orain dela oso gutxi, norbait esan zidan, bestela faxez bidali. Wow. Baina gutxi, esanet, udara osteko kontu bat, udara iraia aurri zationtako zerbait. Bestela faxa? Eske gu erabiltzen dugu indik. Zein bialtzen dizue fax, ez moatzen zein egin zontzan hau. Beraz, interneta zer den etzekiten, bilera hartan, baina, bazuten fax bat esaten zuena, hemen zerbait zuena da. Hori da, .tv interneteko dominioa zuena da. Beraiek etzekiten zertzen internet garai horretan, baino, gertatu da, internetaren azkundearekin entretenimenduko eta telebistako orrialde asko direla .tv dominioaren jabe egin nahi izan dutenak. Eta Tubeluko gobernuak diru sarrera berriak lortzeko aukera ikusi zuen. Verisign, goi maila geografikoko domeinuak maneiatzea zarduratzen den enpresarekin akordio bat sinatu ondoren, Pazifikoko uharteak .tv bukaerako eskubideak eman zituen urtean $5 milioi truke. Hau da, beraien ekonomiaren 10%. Eta zergatik hainbesteko diru, zergatik akordio hori, plataforma handiek .tv erabiltzen dutelako. Adibidez, orain bertan, erabiltzen ari garen Twitch.tv da. Wow. Baina ez da bakarra, adibidez Disney Plus.tv Disneyren webgune nagusira bidaltzen ditu erabiltzaileak. Gauza bera gertatzen da Netflix.tv, YouTube.tv eta Amazon.tv erekin. At frestadaga, ég sit með sólarvörn, syrgi gamla tíma, við vorum skólabörn. Horregatik da internet hain garrantzitsua Tuvaluren ekonomiarentzat. 1985ean, fax hori jaso ostean, gaur... Pixka parrafoak insaltu indezu ez da? Ze pasa da? Segundu bat behar dut. Siesta txika daitin bat, Gustora ari musika entzuten, ez pentsa. Horixe gertatu. Hola izan da esten? Horixe gertatu zait. Abestia entzuten ari nintzen. Betxatzen ari nintzen. Abestia nik aukeratu dut edo jarri egin didazue. Eta nastu egin naiz. Baina itzuli gaite zen. Zer ginen komentatzen akordio bat sinatu zuela. Nik barkatu, gehiago nastuko zitut, baina ez egiten zertzen internet, baina internetekin nola diru erabazi, erreixas matuzuten, Ze ustezu? Gure Stephen Bolland makroekonomiako arduraduena mikroestatuko makroekonomia tuntuna dela? Ez. Ez. Baina tira, itzul gaitezen. Kontratu horretaz ari ginen, Verisainekin daukaten kontratu horretaz. Kontratu hori abunduan amaitzen da. Ontan? Bai, abendu ontan. 2021ko abenduan. Berritzeko intentzio dute, baina noski, diru gehiago eskatu nahi dute. Orain badakite zer den internet, eta badakite internetek behar duela .tv domeinua. Zer guapatu aloko musika. Oso ona. Eta entzuten jarraituko dugu. Baina ikusiko dugu zer gertatuko den urte amaieran. Ea akordioa sinatzen duten, edo zer gertatzen den, baina dagoeneko beste kezka bat ere badago. Badirudi Tuvalu urperatzeko zorian dagoela. Hori horrela da. Sopoaga lehen ministroak azaldu duenez, Tuvalu dagoeneko uraren goraldia jasaten ari da. Adibidez, hondartza batzuk hasi dira desagertzen, igadurak, lehorteak, laboreak gazitzen dituzten eta ur gezak gutxatzen duten itsasu-holdeak jasan dituzte, nekazaritza ekoizpena txikiagoa da, arrantzaren beheraka da ere gertatu da.
Gainera, azkeneko 15 urteetan biztanleriaren 20% joan da. Hau da, 3.000 eta 4.000 pertsona bitartean. Fiji eta Zelanda berrira joan dira gehienak. Beraz, iragarpena gogorra dira. Adituek diote, klima aldaketaren ondorioengatik desagertuko den Nazio Batuen erakundeko lehen kidea izan daitekeela. Orduan hemen, benetan garrantzitsua. Bueno, edo batzuentzat garrantzitsua dena. Uartea urperatzen dela? Ba. Klima aldaketa? Klima aldaketa? Ba. Jendea etxerik gabe geratuko dela? Ba. Hemen benetako kezka da, aizu, eta .eu-erekin zer gertatuko da. Lasai ze dagoeneko badakigu. Jugoslaviako Republika Federalarekin gertatuko da. ICANN izenak eta zenbakiak esleitzeko interneteko korporazioak .tv dominioarekin zer gertatuko den argitu zuen. Dirudienez herrialde bat desagertzen bada, indarrean dagoen politikaren arabera domeinua bera ere desagertuko litzateke. Baina arrazoizko trantsizioaldi bat albidetuko lukete, eragindako aldek beste domeinu batzuetara igarotzeko aukera izan zezaten. Jugoslaviako, adibidez, zena orain .rs eta .me da, eta horterako 3 urteko trantsizioaldia egon zen. Baina tira, lasai, Ze espero zenaren kontra, eta aurreikuspen apokaliptikoi aurre eginez, Tuvaluren azalera 73 hektarea hazi da azken 40 urtetan. Eta nola? Naturaren gatik. Que fuerte. Beraz, batzuek diote urperatzeko zorian dagoela, besteek diote lasai uartea eta, herrialdea hazen ari dela, ez dakigu zer gertatuko den, tartean abenduan bilera oso garrantzitsu bat, .tv-erekin. Beraz, momentuz, dirua Tuvalutarrentzat. Dirua Tuvalu. Aupa Tuvalu. Gora Tuvalu. Gora. Eta ez dakigu zer gertatuko den abenduan, espero dugu, aizue, beraiek eskatzen dutena jasotzea. Egia da, 5 milioi, guretzat diru asko dela, baino benetan, enpresa handiek erabiltzen dute .tv, eta izo, erabiltzearen eskubideengatik, diru gehiago ere ordaindu dezakete. Beraz, gu Tuvalutarrekin, gora Tuvalu, asko gustatu zaigu Tuvaluko musika. Hau prestatzen deskurritu dugu. Asko gustatu zaigu, irudiak ikusi ditugu eta zoragarria da Tuvalu. Baina, berritxarrat eman berrizuet. Oso zaila da Tuvalura heltzea. Duela urte batzuk artikulat irakurri nuen, seguraski urpean geratuko zen lehenengo herrialde izango zela, eta zituzen arazoekin, eta bilasi, eta ez dakit oso galdi gutxi iristen dira astean, oso urruti, guretzat garagarri urruti dago, ruta bat Los Angeles bitartez zegoen, baina ez dakit oso bidai luzea da. Turismoaren nazioarteko erakundeak dio, 1.300 turista iristen direla bataz beste urtean. 1.300 horrela esan da, gian asko dirudiez, baina urte batean, ez? 375 egon ditu urte. Egunean 3. Hori ba. 3 turista egunean. Horrek esan nahi du, astean behin egazkin batean 15 bat iritsiko direla. Badago aeroportua. Bakarra, baina badago. Egaldi gutxi hori eta garesti, eta luze. Bizpairu egon behar dituzu bertara bideiatzen. Uste ez egin dezakegula noizbait irratsaioren bat Tuvalutik? Jo. Bueno, baina twitch.tv erabiltzen jarraituko dugu. Vale. Eta erabiltzen dugun bitartean, Tuvalutarrek dirua jasoko dute. Beraz, Tuvalu salbatzen ari gara. Vale. Horrela diote. Amy Hanayalahi den Tahiti Nui kantuarekin, bigarren kafean Tuvalu salbatzen jarraituko dugu. Gero eurozentrismo azitzik ingo dugu.
Badira zenbait urte, eta gero eta gehiago esango nuke, urtean zehar alerta egoera desberdinak bizi izan ditugula, edo ala markatzen dituztela. Eromen fase batean sartu gaituztela eguraldiaren kontu honekin. Eguraldia hemen aldakorra da, beti izan da, hala izango da, eta ez dakit, eguraldia bera ulertzeko ere, ez dakit erotu egin ezote garen. Espektakulua bihurtu da. Eguraldia telebistarako oso produktu merkea da, eta denbora asko betetzen duena, eta entzulea asko biltzen dituena. Orduan, da, gauza, produktu miresgarria, zer eskatu liteke hoberik. Izan liteke hainbeste alerta ematea eta ere publikoek nolabait bizkarra babestu nahi dutela, abisatu dugu, halakoa batorrela eta gero etorri gehienetan ez da ezer etortzen, baina hor dago abisua eta gero responsabilidadeak ere hortxe gainetik kentzeko. Gaiztoa izango naiz jokinek iriki duen ate hori beste gauza batzuk, eta nik hemen maigainean jarri nahi dut askorik ezagutu gabe beti kezkatu izanan kontu bat eta dira seguruak. Hor alerta naranja eta gorri horiek eta karo, hemen eguraldi aldakor horretan alerta gorri batean mendian ibiltzea zer da? Seguru horien joku hori ere niretza da aztertzekoa. Zer ordainduko izuten zer dan arriskuak hartzea zer eztan. Naiz irratia. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Euskal Herrian, beste leku askotan bezala, otsoak bizi ziren bertako mendi eta basoetan. Gizakion aberei eraso egiten zieten, eta gizakiaren eta naturaren arteko hartu eman malkartsuan beste korapio bat sortu zen. Inguruetako nekazari eta bizilagunek arazoari konponbidea jartzeko otso guztiak akabatu zituzten. Instituzioek diru sariak ematen zituzten garaiaietan otsoak hiltzeagatik, eta 1950 urterako Euskal Herrian ez zen otsorik geratzen. Pasa jaunari galdegio zu iratzar dadin. Baina, naturaren senari helduz, otsoak behin euren habitata izandakora itzuli ziren, orain hamarkada batzuk atzera, eta beste behin gizakiak bere ongizatearen etxi eta otsoak beste behin desagerrarazi zituen, oraingoan ere instituzioen laguntzarekin. 2010 urtean hil zuten Arabako azken otso taldea. 2016an Bizkaian bizi zen Euskal Herriko azken otso taldea. 2015 urtean aldiz agertu zen otso talde bat gizarteari eta instituzioi aurre egiten ziena. Ordura arte inguratzen zuten problematikak eta bidegabekeriak salatu eta lantzeko iritsi zen zehazki. Desberdintasun bat zegoen ordea ordura arte egon ziren otso taldeen eta azken talde honen artean. Otso guztien artean, otsemeak elkartu ziren. Pasa jaunari neudorpea izatu dadin. Ez dakigu otsoen historiarekin lotura baduten, beraiek erantzun beharko dute galdera hau. Duela 6 urte, Amurrion, neska gazte taldea sortu zuten, otsemeak izenekoa. Gazte mugimenduan eta herri mugimenduan feminismoa lantzeko sortu zuten talde eragile hau. Euskal Herriko neska gazte taldeen sarearen parte dira. Elkar saretze eta ehundura sendoago baten marko batean egiten dute lan. Neska gazteen problematika eta harremanak landuz, 11 ekimen sortu eta sustatzen dituzte.
HMak taldeak Amurrion hainbat ekimen egin ditu eta horien artean dago sortu duten azkeneko tresna, entzun gaitzatela. Tresna hau inguruan egon diren eraso guztien aurrean erantzun bat emateko sortu dute. Espazio publikoan eta era anonimoan erasoak salatu ahal izateko eta laguntza eskaintzeko sortu dute. Honen inguruan gehiago jakiteko gurekin ditugu HMak taldeko Maili Sasi, Nekane Martinez eta Eider Garzia. Ongi etorri bigarren kafera, neskak? Eskerrik asko. Zer moduz? Ondo entzute gaituzu ez? Bai. Osondo. Bueno, lehenengo galdera izan marko da, ez? Lauka 8en historiarekin zerikusirik zuen taldearen izenak? Bueno, pizka bat kontua da, HMak taldea hori, esan duzun bezala duela 6 urte inguru sortu zen, ez? Amurrion, eta, sortu zen alde batetik, eta batez ere ikusten genuelako gazte mugimenduen espazioak, nahiko maskulinoak zirela, neska gazte hori nahiko kostatzen zitzaigula parte hartzea, eta, ez horren parte izatea, eta gainera nahi genuela, benetan parte hartu, eta eremu horiek eraldatu, eta gero, ambizioarekin ere bai, pizka bat, feminismotik gure herria eraldatzen joateko, ez? Eta kasualitatez hori, Amurrioko Gazte Asanbladaren logoa edo ikurra izan da beti 8 baten irudia, aiaraldean ere bai, Garobel mendilerroan eta hainbat 8 bizi izan direlako, eta baina, pizka bat hartu genuen figura hori iruditzen zitzaigulako ere bai metafora polita, ez? Nolabait 8 daukaten figura hori, ez? Eta pizka bat, ulu egitearena, ahots emeak ere bai, ez? Jolastu daiteke, eta, azkenean lortu nahi genuena zelako, nolabait talde bat antolatzea, ez? Edo gero eta neska gehiago ere elkartzearena, espazio horietan eragiten joateko, eta gu ere bai alduntzeko, eta, 8ek daukaten tribuan ibiltzeko ere bai, ez, joera hori, eta besterik gabe, pizka bat horregatik hautatu genuen, izan zen hori, hasierako prozesua, ez, nola hasi ginen elkartzen eta agertu zen izen hori, eta horrekin 6 urte eman ditugu, baina, izenak baino nik uste dut izaerak definitzen gaituela, guk ez dugu asko ere esplotatu HMaken izena bera. Eta, esan dezun bezala, behar batetik edo zuen inguruan somatzen zenuten espazio falta batengatik edo horri aurre egiteko sortu zenuten taldea, baina nola izan zen sorrera hori, nola izan ziren lehenengo pausuak? Apur bat nahasiak eta ez genekiela oso ondo nondik hasi. Egia zen, gure eskualdean bazeudela edo egon zirela beste talde feminista batzuk, baina momentu horretan goaz eginenean ez zegoen inolako mugimendurik, ez talderik, ez ezer. Orduan apur bat, barnera begirako prozesu batekin hasi ginen, zer da feminismoa, zergatik behar dugun neska gazteo gure espazioa, zergatik behar ditugun horrelako aliantzak, eta abia puntu horretatik hasi ginen. Eta egia esan, hasiera batean, edo, pistoletazo de salia moduan, entzun gaitzatela dinamika edo jarri genuen martxa. Ez duen zer ikusirik gaur egun daukagunarekin, baina, herrian ezagutarazteko entzun gaitzatela moduan hasi ginen jarduten. Eta esan dezu, hasieran ez zegoela talderik edo, sentitzen zenutela faltan pixka bat inguruan ere horrelako referentziak edo espazioak egotea. Eta orain Euskal Herriko neska gazte taldeen sarearen parte zarete. Gure entzuleren batek agian ez du jakingo, zer suposatzen du sare horren parte izateak? Zer da sare horren helburua edo zer egiten duzu sare horrekin? Pizka bat hori, guk ikusten genuen hori, duela 6 urte, ez, ikerrek esan duen bezala, pizka bat lehenengo urratsak eman genituela, baina gero
Euskal Herrian eta Euskal Herriko mugimendu feministan bai eman da, ez? Loraldi bat azkenengo urteetan, neska gazte talde pila bat sortu direnak herri eta auzo ezberdinetan, eta, bueno, azkenean ikusten genuen ere bai, ez? Problematika berak gurutzatzen gaituela Euskal Herrian neska gazte pila bati, baita horri erantzuteko kriston gogoak edo, ez, daudela edo, bueno, nolabait hori nahiko palpablea dela, eta guk bai ikusten genuen beharra ere bai, bueno, beti izan dugu, ez, beste neska gazte talde batzuekin, aliantzak eraiki, elkar ezagutu, borroka ezberdinak ez, ezagutu, eta azkenean horrek nolabait delikatu egiten gaituela, eta azkenean, bueno, pues gero eta sare handiago bat euki, ez? Gero eta, bueno, ehundura hori zabalagoa izan, bueno, gauzak eraldatzeko ere, pues indar gehiago batzen dira, ez? Eta, bueno, pizkat hori da ideia nik uste dut Euskal Herriko neska gazten sarearena. Horretaz aparte, bai herrialde mailan ere bai Arabako neska gazteen topaketak antolatzen ere ibili gara, lehenengoak Amurrioko gaztetxean izan zirela eta bar. Baina, bueno, nik uste dut hori badagoela, bueno, behar bat eta green bat neska gazte bezala, ez? Pues, antolatzen jarraitzeko eta Euskal Herriko neska gazteak, ez, sareak eskaintzen duena da hori. Osea, aliantzetarako aukera, gainera borroka tresnak konpartitzeko eta hausnarketak konpartitzeko aukera eta indar horiek, bueno, pues biderkatzeko aukera. Eta hori, pues hori adibidez asteburu honetan ikusiko dugu, ez? Elizondon egingo diren topaketa edo batera jotzean, gu pues hori Amurrietik ere bai neska gazte pila bat joango garela. Orduan hori, pues pixkat hori ematen du eta hori eskaintzen du ere bai neska gazten Euskal Herriko neska gazten sarean egoteak ikuste. Ni honez pixkat kuskusiatzen, orain arte egin dituzuten gauzekin, eta badago gertakari bat, zuen ekimen guztien artean, esanguratsua edo izan zena, Amurrioko sorginarekin zerikusia duena. Kontatuko diguzu zer pasa zen? Bai, a ber, Amurrien egiten da duela zentzen bat urte egiten zen San Juanetan, bueno, pues herri guztietan bezala suak piztu, ez? Bueno, bai etxeetan eta baina, bueno, pues udaletxeak antolatzen zuen horrelako bueno, topaketa bat, ez? Jendean txokolatada bat, ez egin zer, eta pues pizten zen zu bat. Eta bertan erretzen zuten sorgin bat. Bueno, panpinezko sorgin bat, ikastetxeetako umeek egiten zutena, baina, bueno, pues, emakume baten figura zena, ez? Eta, bueno, sorgin deitzen zitzaiona gainera, ez? Eta hori, pues, aurreko urteetan ere bai, ez, komentatzen ibili ostean, ez? Eta udaletxeari ere bai, udal gobernuari hainbat aldiz aldatzeko proposatu eta, bueno, gorrarena egin ostean, ez? Jarraitzen zuten ohitura hori edo, ez? Aldatu gabe, eta urte batean erabaki genuen sorgin hori lapurtzea, justo, bueno, pues San Juaneko sua baino lehen, gurekin eraman genuen, eta, bueno, pues pixka bat iskanbila sortu zen herrian bertan, ez? Guk ekintza horrekin nahi genuena saldu zen hori, pixka bat, bueno, aurretik ere, gena eramatzen hainbat urte, bueno, aldarrikatzen, ez? Emakumeen eta sorginen paper hori, eta de hecho, bueno, pues, jai alternatibo bat edo antolatzen zen, ez? Akelarrea bera zena, eta, bueno, pues, ekintza horrekin nahi genuen, ez? Sorgina gurekin eraman, eta azaltzea edo pixkat, pedagogia pixkat egitea ere bai, 2021 garren urtean, bueno, pues, aurreko urteetan ere bai, emakumeak erretzen jarraitzea, ez, herriko plazetan ze simbologia daukan ere bai, eta horrek gainera hori ikastetxeetan eta lan bat egiten zela, balio behar zuela, bueno, pedagogia pixka bat egiteko, zer izan zen inkisizioa, zergatik erretzen zituzten, ez, emakume sorginak edo, eta ohitura horrekin amaitu behar zela nolabait buelta emateko, de hecho, ez? Osea, emakumeak azaltzeko, ez? Oraindik ere
gizarte honetan zapalduak izaten jarraitzen dugula, askotan seinalatuak izaten jarraitzen dugula, eta, bueno, akelarrea nolabait ulertzen genuen ere bai, bueno, pues emakumeon alduntzerako ere bai espazio bezala. Eta egia da hori, pues izan dela gure ekintzen artean, igual konfrontazio gehien edo sortu zuen ekimena, ez? Bueno, azkenean ohiturak aldatzea, ez? Bueno, batez ere herri txikietan, eta pues nahiko zaila izaten delako, eta hori, pues jende asko kontra jartzen zaizu, baina, bueno, hori, pues guk ere ulertzen genuen konfrontazioa gauzak aldatzeko modu bat ere izan daitekeela, eta, bueno, pues pedagogia bat egiteko ere balio zezakeela. Eta hori, pues kasi gu erre nahi gintuzte. Baitik esan du iskanbia apur bat sortu zela, baina izan zen iskanbia oso handia. Eta egunean bertan guk ere bai oso gaizki pasatu genuen. Pentsatzen genuelako gaizki egin genuela ekintza hori, baina gero urteak nik uste arrazoia eman digula hori ere hori. Bai, aurten gertatu dena izan da, beraiek gurekin egin nahi zutela akelarrea. Ez zuten bere sua erre nahi eta gurekin egin behar zutela. Bai, pentsa zelan aldatu diren gauzak, ez duela 4 urte ibili behar ginela, kasi hori, benetan hori polizia gure atzetik, epanpin bat lapurtzeagatik, ezagik zer, bueno, horrelako, eta, bueno, bai, lortu da, azkenean udalak akelarrea bere gitarauaren baitan sartu nahi duela, ez? Eta, bueno, hori ere da, ezagik, bai, gauzak aldatzea, bai, garaipen txiki bat. Bueno, orduan, behintzat iskanbiak zertako balio izan zuen, ze batzutan ez da ala izaten, beraz, bueno, postuko gara horregatik. Eta lehen aipatu duzue, hasi zinatela entzun gaitzatela ekimenarekin, eta ez dakala zer ikusirik gaur egun dagoen entzun gaitzatela tresnarekin. Ze sortu duzue entzun gaitzatela tresna, eta zuen sareetan adierazi dezuen bezala, behar batetik sortu da tresna hori, oso behar larria eta tristea da, baina konta iguzue pixka bat nola izan den tresna honen sorrera, zer den tresna, eta zer egin nahi dezuen tresna honekin. COVID-a, eta aurretik, baina COVID-a heldu zenetik ikusi dugu herrian jai giroa asko aldatu egin zela. Jende nagusia, gizon nagusiak neska gazteekin batzen zirela, eta gauza itzusiak, gure begietan itzusiak gertatzen ari zirela. Ez genuen testigantzarik, ez genekien ezer ez, baina, gauzak ikusten ari ginen eta horrela. Eta, planteatzen hasi ginen, zeo zer egin behar genuela, baina ez genekiela zer, entzun gaitzatela tresna, burura etorri zitzaigun, plataforma bat da, ez, Forms plataforma, inkesta modukoa, anonimoa, eta, baliabide ona ikusi genuen, eta, momentu ondo atera da, ikusiko dugu, ea nola dijoan, no? Bai, geneukan nolabait pixkat konstatazioa hori, enbat eraso eta, ez, igual intensidades berdinetakoa, eta ez ematen ari zirela gure herriko kaleetan, guk ere, ez, nolabait, bai, jai giro ez oso osasuntzu horietan, ez, gertatzen diren erasoak, guk ere lehenengo eskutik bizi izan ditugulako, gu ere ibiltzen gara ere espazio horietan, eta ulertzen dugula hori jendeak ere daukala behar bat, ez, pandemiak ere eragin duela behar bat ere gazteen artean sozializaziorako eta guzti hori, eta ez genuen nolabait hori kriminalizatu nahi, baizik eta, eskaintzea tresna bat ere bai, ez, azkenean gero eta individualizatuago gauden, ez, neska gazteak ere bai, nolabait helduleko bat izateko hori, eraso bat bizi duzunean, ez, salatzeko aukera hori egitera. Asko kostatzen zelako lehen, orain ulertzen genuen hori askoz gehiago
kostatzen dela, eta nolabait, bueno, honek tresna honen helburua edo izatea hori, erakustea hori, zuk eraso bat bizi duzunean ez dela zure erasoa bakarrik, askotan ematen direla, gauza struktural bat dela, eta bueno, nolabait ere autodefentsa feministaren, bueno, apologia hori egitearena, badakigulako oso zaila dela askotan erasoak salatzea, zu bakarrik baldin bazaude, baina, bueno, kolektiboan, edo, bueno, babes bat aurkitzen baldin baduzu gutxienez, ente edo neska gazten sare bat baldin badakizu atzetik daukaskula, salatzeko urrats hori eman dezakezula, Igual azpimarratzea ere bai, kezka batetik ere bai sortzen dugula. Neska gazte asko etorri zaizkigula aurretik ere bai, pandemia aurretik erasoak azaltzera eta horren aurrean laguntza ezberdinak eskatzera, baina horietako gehiengoa ez duela publikoki salatu izan nahi. Eta ulertzen dugu ere bai, Amurrio herri txiki bat izan da, zure identitatea laboizetara zabaltzea eta gertatutakoa azaltzea herriari oso arrotza izan daitekela. Orduan horregatik anonimotasun horrena ere bai, tresnak eskaintzen dizu pantaila baten atzetik, baino ez azaltzearena gertatutakoa, eta gainera, lau haizeetara zabaldu ahal izatea eta salaketa bat ematearena. Bai, eta gero guk jartzen ditugula azken finean, igual norbanako edo pertsona horiek ez dituzten tresnak, gu gara talde antolatu bat, eta baditugu sare sozialak, badaukagu herrian ere mezuak zabaltzeko gaitasuna, orduan guk eskaintzen duguna tresna honekin, nolabait hori, eraso hauek sozializatzeko tresna bat, eta gainera, inolako momentuan zure bertsioa zalantzan jarriko ez duena, beste arazo bat edo identifikatuta geneukana zen hori, urrats hori ematerakoan, anonimotasunarena da bat, baina gero beste gauza bat da, nahiz eta publikoki esan, askotan zalantzan jartzen direla, erasotuaren bertsioak, horregatik ez da askotan bide judizialek irekitzen, eta bar. Neskak, eskerrik asko, tresna honen inguruan hitz egiteatik, ze egia da, ez da Amurrion bakarrik gertatzen, leku guztietan gertatzen da, strukturala da, esan dentzuen bezala, eta ez da batzuen arazoa bakarrik, baizik eta denok pairatzen dugun zerbait da, neska gazteok ere pairatzen dugu, eta horrelako tresnak zoritxarrez beharrezkoak dira, eta laguntza handikoak dira kasu gehienetan, beraz zorionak egin dezuen lanagatik, eta jarraitu ahal dezuen einean borroka honekin. Mila esker, bai, jarraituko dugu. Mila esker, Otxemeak taldeko irukideei. Gonbidatuko zaituztegu agian bigarren kafe bat hartzera, nahi dezuen gaian inguruan hitz egiteko, seguruna lanketa guzti horren ondoren eukiko dezuelako zer esan. Kafe hartzeko estudioraino etorri behar dute. Claro, hori da. Kafe hartu alizateko. Hori da, bigarren kafea, ja hemen kafea hartuta egingo dugu. Ederto, mila esker gonbidatena batik. Eskerrik asko. You said you're trying to look for the end of the road. You might find out later that the road will end in Detroit. Honey, the road will even end in Kathmandu. You could go all around the world trying to find something to do with your life. Eta Janis Joplin ondiarekin murgiluko gara, gaurko saioaren azken minutu hauetan, Goiuri. Gaurko egunez hiltzelako Janis Joplin duela
51 urte. Eta Janis Joplin jartzen bali baduzu interneteko bilatzaileetan, edo Janis Joplini buruzko libururen bat hartzen baduzu, askotan bagertzen diren hitzak edo gehien nabarmentzen direnak drogazalea, adiktua, heroinomanoa, gaindosia, sexualki oso askea, hori hitz polilekin esan da, ze artikulu gehienetan ez dute hain leun esaten. Baina Janis Joplin hori baino askoz gehiago izan zen. Ze badakigu, bai, 27 urte zituela hiltzen, gaindosi baten ondorioz bere etxean. Horrela, 27 klubean sartu zen lehen emakumea izan zen, gerora Amy Winehouse batu zitzaion. Bai, Jimi Hendrix, Jim Morrison, Kurt Cobain eta lakoek osatzen duten talde horretara. Baina, ezin dugu bere bizitza osoa definitu bere eriotzarengatik, ezta? Ez genuke behar behintzat. Ez genuke behar. Ze esan dezakegu Janis Joplini buruz? Sekulako musikaria zela. Irakurle amorratua. Herri oso kristau batean jaio zela. Eta txikitan harriak botatzen zizkiotela, beltzen laguna zelako. Sekulako xarma zuela, bere ahotsa oso berezia zela, Amerikako Estatu Batuetako kulturaren historia kulturalaren puska handi bat osatzen duela. Munduko rokarena ere, akaso. Munduko rokarena ere noski. Asko egin zuela emakumeengatik esan gabe esan nahi dut, ez zituen zehazki feminismoari buruzko abestiak idazten, baino bidea ateak zabaldu zituen, eta txikitatik defendatu zuen berdintasuna. Arte ederrak ikastera joan zen unibertsitatera, han Texaseko estatuan. Eta gainditu nahi zituen txikitako trauma guztiak. Txikitan eskolan berarekin sartzen baitziren bere hile luze basatiarengatik, bere gorputz ohikoa baino borobilagoarengatik, baina guzti horiek gainditu zituen eta joan zen unibertsitatera. Eta unibertsitateko lehenengo egunetan han norbaitek antolatu zuen lehiaketa bat. Bozkatu unibertsitateko gizon itxusiena. Ean orden gizonik itxusiena. Eta mutil talde batek Janis Joplinen izena jarri zen lehiaketa horretan. Eta Janisek irabazi zuen lehiaketa nazkagarri hura. Eta berriro txikitako traumak. Eta berriro alkola, trauma horri aurre egiteko. Eta berriro droga, gero lo egiteko. Baina hori ez dute kontatzen. Kontatzen dutena da, hori, ze hedonista zen Janis Joplin, zenbat gustatzen zitzaion droga, zenbat gustatzen zitzaion alkola. Baina nik uste garrantzitsua dela jakitea zergatik aukeratu zuen droga, edo zergatik drogak Janis aukeratu zuen behartzuelako, berak aurre egiteko bizitzan eta gizarteari aurre egiteko. Etzelako isiltzen, esan bezala arrazakeraren aurka agertu zen emakumeen alde. Bisexuala zen gizarte zurrun batean. Ameslaria zen Texaseko herri txiki batean. Herri ezin edo lurralde ezin tradizionalago batean. Hori. Beraz, zein izan zen benetako, Janis Joplinen benetako arazoa? Ze etzen droga izan, etzen musika izan, etzen arrakasta izan, etzen arrakastak sortutako antxietatea izan. Nik uste dut
Janisi gertatu zitzaiola zela, gizarteak nahi zuena baino askoz askeagoa zela. Eta hori ez zitzaion barkatu. Big Brother and the Holding Companyren buruzela eginako Kolon Mikantonekin agurtuko dugu gaurko saioa. Janis Joplin gogoratuz 51 urte. Ura hiltzela. Amaia Resende Giluz, datorren astelenean, ez hemendik bitara ikusiko dugu elkar, uste dut? Bai, hori ematen du. Bueno. Dirudi? Ui. Ez da egit, konfirmatu izan horretek azkenen, jai dugun astelenean ez dugun... Bai, badukagu. jai dugu. Vale, 2 aste barru orduan. Vale, ados. Ai, ema, 2 aste zuekabe. Zein goetnik. Goi hori ezai zarandia? Bihar arte. Bihar arte. Eta zoien zurei ere noski. Bihar arte, arratsaldeko 4etan hemen izango gara, bigarren kafean eduki pilarekin, gauza interesgarri pilarekin, eta zuekin 2 orduz gozatzeko gogoarekin. Plazar baduzu behintzat, hemen izango gara. Izan ondo. Aio. Keep calm and bigarren kafea.